hemen gira bilduak, orduan Lurdesen, ama beginari agur bat emateat, familia osoa hemen gaude, aita, ama, anaizarrena Jean, biarrena Philip, Jean-Michel, eta Marijo, orduan neska bakarra, eta ni, Pampi, orduan etzen sortua Martin, azkeneko 6garrena, gero sortu zen 60 urtean, eta hemen gira bilduak. Eta zu, Pampi, hortxe, oberxi edo ostatu horretako? Erdiko lehio hortan sortu nintzen, eta historio txiki bat badaukat. Hemen ni sortu nintzen ustaileko 13an, hori egango nuen. Eta agorilen 15an ziren festak hemen. Eta pilota bat, etorri zizaitan, berin hausita, xeasken gainean. Ni nintzen xeaska hartan, eta pilota, berinak eta dena sartu ziren xeaska. Eta orduan, aitak eta amak, beldurtuta, ama esan zut, hau ez bali bada pilotariateko, gauz edera da hori, bai. Filip, zu ere aritzen zinen pelotan, eta txapelketaren ematere ibazia bazara, ezta? Lemisa haitu ginen amator gisa, eta izatu nintzen hartua munduko txapelketak jokatzeko trinketian, eta intzuten, bueno, noat ganber du, eta Donostian dena bat dauzka. Eta anuetako txoko hartan. Munduko txapeldun izan zinen? Izan du nintzen, bai. Oso handia, baina une unkigarriak ere bizi izan zenituena? Bai. Hoi ezin antziak, zenta Franco hortzen. Denak anginelaik erresuma presentatzen, biharren estaiatik, beburua li su emanta, botatu zuen elozegi. Guardia Zibilak antzien bere pistolakin, eta ez etxeriatu sua itzaltzeat, ez utzi pixkat erretzeat onion. Eta gero botatu zuten trapua itzaltzeko, baina hoi ezin antzia dagoetzat. Bueno, eta ezin antzia den beste goza bat, hemen gauden plaza honetan, eta ostatu horren aldamenean, zuen aitaren oroitarria dagoela. Orduko alkatiak eban zuen hori, eta hemen haitzen zen, pilotan, beti. Dena den, Josep aitaren kutuna, Pampi izan da beti txiki-txikitatik. Zergaitik? Gu baino inteliento zen, eta segidan ikasi zuen. Gu jotzen ginen mandoa bezala, baina ez beti pareta aukituz. Orduan, pilotan, artistena, Pampi izan da txikitzatik. Artistena, gero hau, Jane haitu da, zesta puntan, Zesta puntan haitu da, Jane. Gero, gurasoek ostatu hau utzi, eta beste leku batera alde egin zuten, Urumeara, ezta? Bai. Naizarrek esan didate, hementxe eskainara hauetan, hasi zinela pelota. Aurre bai, pilota ematen nuen, eta pan jausten zen, eta harrapatzen nuen oez, baina hor hasi nintzen da. Sekulako oroitzapena ditut, naiz eta oso aurra izan. Bueno, gurasoak nolako ziren? Nolako zen aita eta nolako zen ama? Aitak guri obediazteko arpegia hartu eta aski ginen. Konprenitzen ginen, hobe ginuela zintzo ibili. Orduan gogorra zen? Bai. Zorrotzan? Ez gaitu hainitzik jo, ni hor, kasik, Baina jo gabe, arekoazakien, respetua ekarazten. Aita eta ama beti aitu dela nian elgarrekin, hori ez da baitez bada errez ere. Eta biak bazuten beren tokia, eta ama lan hainitz egin du, aita orduan pilotan aizen. Eta ezakit zuek errazuen nola ikusteu zuen. Bai, erresa zen oikentzat maite zutelako, baina iziarrizko lana indutena. Eta beti lanian, gure ama beti izatu dugu, mainen inguruan, zuen ondoan, beti sukaldatzen. Zeuen artean, euskaraz egiten zenuten? Beti baina gutxi galaike, Eiten ginoen, baina aita eta amak guri beti euskaraz, hori bai. Eta guk erantzuna anitzetan nik esan ezake frantzez egiten ginoela. Eta eskolako aurguziak aitzen ginen frantzesez. Zenta hemen azkainen egia errateko bazen estrainer hainitz, kanpotik heldu zienak. Eta orduan horiekin juntatzen ginen eta horiekin ezin euskarazari. Eskola ez duzu oso gustoko izan? Ez. Zergaitik? Ez dakit, errez egiten dituen lanak,
erresiten ditu, baina eskola nuen maite. Eskola zen netzat bukatorio bat, joaten nintzen oso kontra. Eta aitari egaten nion, aita ez dut goi eskola joateko, aitak niri aukeri iguala ez, baina niri usten ninen etxean, baina pilotan orduan, eskolan ez bali da ez duten. Eta orduan pilotan haitzen nintzen gustura. Eta batzutan ere joaten nintzen eskolako bidea, baina sekulan nintzen bainatzen. Pilota odolean duen ginoen, eta nik batez ere, enoen bestei, pilotari nahi nuen izan.